Kaixo ongetorri Bilboko estimegunera, hemen La Perreran. Zelan zen, ditzen zara? Kris Herrera naiz. Eta ze elkartigaz etorri zara, ze proiektu? Beitu, ni tartangatik nator, lanbide heziketako zentru integratua gara, eta Erandion gaude kokatuta. Eta ze proiektugaz etorri zara? Beitu, etorri gara alde batetik, bai, informazio eta orientazio mintegiak antolatu indugu estan, informazio estan bat, gure hezkuntza eskaintza guztia, datozkigun ikasle edo interesatutako pertsonei isladatzeko asmotan. Bai? Eta beste alde batetik, 10 erditako pitching arloan, bai? Gure animación 3D y juegos en entornos interactivos eta gure curso de especialización desarrollo de videojuegos y realidad virtualeko ikasleak egingo da bezor beraien aurtengo lanen esposaketa. Ze ondo, eta txarla bat bebai? Txarlie bebai mongo da be? Bai, Txarlie baino 10 minutu dekote talde bakotzak aurkezteko, alde batetik batzuk aurkeztuko dituzte ODS, bosgarren ODS, generoaren inguruan egindako bideo joku batzuk, bai? Eta besteek etasi, lanbide heziketan erabiltzen dugun metodologia kolaboratibo horretan oinarrituta sortutako VR-en joku bat. Ze interesante. Bai. Eta zaukera edo oportunitate ikusten dozu proiektu honetan gazteen talenturako? Bale, gazteen talenturako, guk uste dugu eskaintzen dugula, bai, estimen inguruan hainbat ziklo formatibo, gehienak goi mailakoak arlo desberdinetan, bai, alde batetik elektrizidade eta elektronika arloan, irudita soinu arloan, informatika arloan, sanitate arloan, segurtasun eta ingurumenean, hau da gure hezkuntza eskaintza oso anitza da, eta pentsatzen dugu gazten interesarekin eta bokazioarekin konektatzen duzunean, beraien talentua goruntz joan daitekela. Azken batean, klabea uste dugu dela interesa, berez. Gazteentzako hori STEAM talentua beharrezkoa da. Bai, noski. Bai. Bale, eskerrik asko etortze gaitzik eta egun hona eukin. Oso ondo, eskerrik asko zuen gonbidateagatik. Eskerrik asko. Nahi duzuen arte.